Maitane Martínez irian Sevillan bizitzan hiru gauzak ardura dutela usnartuz, osasuna, maitasuna eta lana. Horoskopoak hirurak iragarri zizkion, baina berak etzuen euskaraz ulertzen. Lana bilatu zuen beraz eta aurkitu, herriz herri bili zen dirua irabaziz baino osasuna galduz eta utzi egin zuen etxera itzuli eta futin egiteko. Halaxe egin zuen topo berriz gari garaterekin, maitemindu egin ziren eta garikaekan matrikulatzeko konbentzitu zuen. Gaur egun Maitanek badaki euskaraz maiteminduta dago eta osasuntzu, nola ez, lana ere aurkitu du. Batzuetan, biderik laburrena da onena. Eman izena, Aekan. Urruñako estudiotik zuzenean ari gara bostetako diligentzien. Etzakit talde entzuten genuenean, de Solanos, mutil askoren ustez, gehiago luzitzen du telebistan, irratiz baino. Estitxo Fernandez, arratsaldeon. Baita zu bebe. Laia musika taldeak bere negatu genizuen historiako bersolarik onena ez baldin bada, onenetako bat izango zela hemen, eta nahi bazen duten galderak bidaltzeko, eta harrituta nagoela zenbat galdera jaso dugun, baina orain ezin dizkizuet erantzun beste bersolari batekin hitz egin behar dugulako. Andoni gaina, arratsaldeon. Chirri, ya quien chuta on, ni rita.